bihotzetik esaten dizuet, editore batentzat Natalia Ginzburgen liburu bat aurkeztea acontecimiento intimoak, nolabait esateko. Natalia Ginzburg, bat gainetik aipatuta bere bizitza, zera, Erich Hobsbawm, historialari marxista ospetsuak, aipatu zuen mende txikia, mende motza, 20. mende motzaren barruan bizi izan zen. Haren esanetan, 20. mendea, egun urte zituen, guztiak ezala, zituen arren, 20. mende motza da esaten zuna, short 20th century, horrek zuen asko zen urte gutxia. Hasiera zuen lehendabiziko mundu gerran, eta amaiera Berlingo harresia erogi edo zuten. Hor labur biltzen zen, hor sartzen zen mende osoa. Horren aurretikoa 19. mendearekin lotzen zuen bera, eta horren ondorengoa 21. mendearekin. Bueno, Natalia Ginzburgek hori bizi zuen bete-betean. Bera jaio baitzan 1916, lehendabiziko mundu gerra piztu eta 2 urtera. Eta 1991 Berlingo harresia bota eta 2 urte. Beraz, bete-betean sartzen da. Erich Hobsbawmen mende motz horretan. Eta erraldoien artean, erraldoia izanik, egokitu zitzaion guretzako, horregatik hasi naiz aipatuz Natalia Ginzburgen garrantzia editore batentzat. Presente egotzen egokitu zitzaion presente egotea editore edozein editorerentzat enblematikoa da argitaletxe baten sorrera, Einaudi argitaletxe handiaren sorrera. Han hasi zen, bera lanean, orduko bere senarrarekin, Ginzburg abizena arenganik hartu baitzuen, Leone Ginzburg, baina ez harekin bakarrik, Ennio Vittorini, Cesare Pavese, nola ez Italo Calvino, horiek danak, erraldoi horiek guztiak ezagutu, horiek mankide izan zen, Einaudi argitaletxearen sorretan. Aitortu behar dut ala ere, liburu honen, gaur plazaratzen dugu liburu honen meritua, plazaratzen den meritua ez dela argitaletxearena, gehiago dagokiola Irene Hurtado de Saratxo Mendietari, itzultzaileari, berak eskaini baitzigun, berak jo zuen gurekana, liburu hori itzultzeko euskaratzeko aukeraz galdezka, guk nahiko azkar esain gendun baietz, egia esan da, ekarpen polita egiten zaigulako, eta hoxe da liburu honen mikrohistoria, ezta? Argitalpen honen mikrohistoria. Ireneren lana aipagarria da gauza askorengatik, baino bi jarriko ditu niko hain baina. Alde batetik ez da erresa izaten, egile handi bati ahotsa jartzea, batez ere kontuan hartzen baldin bada lehenagotik Natalia Ginzburg badituela euskarazko ahotsak. Bi, ez bakarrak, bi. Eta ez nola nahiko itzultzaileek jarrita, itzultzaile importanteak jarrita, Pello Bizarralde batetik, eta Fernando Rey bestetik. Erronka handia da itzultzaile batentzat, liburu batekin etortzea horrela markatutako edo nolabait ere bai definitutako bide batera, ezta? Eta berak egin du
ofizio handiz. Itzultzailea ofizioz baita, idea. Naiz eta literatur itzulpenetan, hurrengo honetan hasi. Baina zaitasuna etzan bakarrik lehen aipatu dudan kontu horrengatik, alegia lehenagoko ahotsak hortzen delako. Baizik eta Natalia Ginsburgek oso ahots propio berezia duela, oso markatua, oso berezia. Bera modu obsesibo batean zuzendu eta berridatzi eta egiten zuen, eta gorroto zuen nola esango genduke, alambikazioa, gehiagizko artifizio, berak zehatz, zuzen eta zehatz batez ere hitz egin nahi zuen. Bere hitz aurrean, zure hitz aurrean definitzen duzu familiako lexikoa eleberritzat eta eleberri autobiografikotzat zehazki. Aldiz, berkute txikiak definitzen duzu saiakera literario eta autobiografiaren artean kokatzen den genero batean. Liburu hontako 11 narrazioek kutsu autobiografikoko saiakerak dira nolabait, bere bizitzako esperientzia dute oinarrian, baina hortik abituta fikzioa sortzitu eta hausnarketa egiten du oraingo eta iraganeko arazoez hitz egiteko. Eta nolabait esan liteke Ginsburgek hurbilen duenari buruz idazten dula, bere barruan daukanari buruz hitz egiteko, eta azkenean idazle orok nahiko lukena lortzen dula. Bere burua hitz eginez mundu guztiari buruz idaztea. Eta gero bestetik ere esan nahiko nuke memoriaren sorburua Ginsburgen lanean hitzak izaten diala. Bere memoria mugimenduan jartzen duna da hizketa. Arbasoen, senide, lagunen, adiskideen edo ingurukoen hurbilen hizketa. Azken batean, familiako lexikoa eta lagunen ingurunea ahazturatik berreskuratzeko asmoa edo beharra. Bi bloke aipatu ditu, bi bloke daude. Liburuan Nataliak berak erabakita. Lehendabiziko blokean esan ezagun idazki autobiografikoak eta bigarrenean esan ezagun idazki moralak. Gogoeta moralak. Lehendabiziko multzo horretan, negua Roitzon aipatu dugu, baina bere bizitzatik pasatu ziren hainbat pertsona agertzen dira. Bi parte horietan nabarmena da, lehenengo partean narrazio autobiografikoa daudela gehien bat. Bigarren partean berriz, eta memoriari lotutako lehen parteko narrazioen ondoren, bigarren partean saiakera literarioaren estiloa eta tono moralista samarra gainetzen da. Soiltasun handi batez eta aldi berean engainagarri batez, gizarteari dagozkion auzi larri, funtsezko, premiazko eta beti erekoei heltzen die Ginsburgek. Gerrak suntsitutako belaunaldiarekiko kezka, arimaren gaitzak, isiltasuna, egoismoa, erantzukizuna, errua eta jakina. Bere betiko gaiak familia, bere lanbidea, klase soziala, dirua, hizkuntzaren eta hezkuntzaren garrantzia, seme-alaben hazkuntza eta zaintza, amatasuna eta idazketa bateratzeko oztopoa, eta azken finean emakume izateak baldintzatutako bizitzaren testigantza. Natalia Ginsburgen unibertsoa atala eta Martínez de Pisonek esandakoa irakurriko dizuet, merezi duelako pixkat iritsi gran puntuan Natalia unibertso
literarioa karakterizatzeko. Natalia Ginzburgek, izan zuen makina de personek, asmatu zuen aldi berean mundu delikatu eta trinkoa altxatzen, txikia eta handia, intimoa eta unibertsala. Eta hori oso ondo gautzen da, hain zuzen ere, liburu honi izenburu jartzen dion piezarekin, bertute txikiak. Laburbiltzen du garai hartan Natalia Ginzburgek zuen mundu ikuskera. Ginzburgek etikaren garrantzia nabarmentzen du, behar esategu hori gabe idazleek ez, berak eta idazleek ez dutela bat sinesgarritasunik. Egiarekiko atxikimendu osoa du, hori itsasargi baten modukoa da berarentzat, eta bere obra osoa gidatzen duen argi baten modukoa. Haurren hezkuntza da Natalia Ginzburgren kezka piztu zuen gai bat, gaina bere bizitza osoan, eta bertute txikiak izaneko kapituluan argi eta garbi eta zehatz mehatz adierazten du bere pentsamendua, eta nolabait esateko hizkuntzari buruzko tratatu txiki bat osatzen du, eta bertute edo balio handien gorazarrea egiten du horietan. Irenek dio, beldur ikara gorria zion melenga eta sentimentala gertzeari. Gorrotagarria iruditzen baizitzaion akatsa. Femeninotzan jotzen baitzen. Ez berak noski, baina bere inguruan eta gizartean hori femeninotzan jotzen baitzen. Eta berak, bere hitzetan, gizon baten moduan idatzi nahi zuen. Alegia, modu neutroan. Aderentzia sentimentalik gabe. Nik uste nabarmendu behar dela Nataliaren liburuetan dagoen asmo literarioa. Eta hortan kokatzen da bere estiloa. Hemen liburu honetan dagoen kapitulu batean Ginzburgek esaten du idazketa dela bere bizitza idatzen duen aria. Beak esaten du hitzez hitz, idaztea duela lanbide, idazten hasten denean izugarri eroso sentitzen dela, eta ez zula jakingo beste ezer egiten bizitzan, beste lanbide batean aritzen. Eta historiak, ipuinak besteik ezin duela idatzi, ez kritikatko saiakerarik, ez ezer. Gero bestalde, Nataliak hemen, liburu honetan bertan esateu, historiak eta fikzioa idaztea lanbidea izatea aparte, bere bokazioa ere badela, eta bokazioa berarentzat izugarrizko gauza garrantzia da. Eta beak esaten du idaztea dela bere bokazioa, eta sekula ez dela kontsolamendu edo divertimendu bat. Areago, beak esaten du hitzez hitz, ez da konpainia bat, lanbide hau nagusi bat da, odola egin arte astintzeko gai dena, garrasi eta zigortzen duen, garrasi egin eta zigortzen duen nagusia.